Ikus-entzunezko ekoiztetxe bat gara, guk historiak kontatzen ditugu, beraz, dokumentala tresna ezinbestekoa da. Dokumentalak egitea mundua aldatzeko erabat da. Zergaitik orain Akelarreren inguruko dokumental bat, 20 urte pasa direlako taldeak utzi zuenetik. Euskal Herrian talde garrantzitsua izan da, ekarpen handia egin dio euskarari eta rock and rollari. Eta aitorpen hori egitea merezi zuela pentsatzen genuen. Orduan, historia honek merezi du, izan duen konexioa publikoarekin ere garrantzitsua izan da, eta hori kontatzea erronka bat izan da, baina uste dugu beharrezkoa zela. Fipadok jaialdia oso garrantzitsua da guretzat, aukera ona delako eta zabalkunde handia duelako. Beraz, oso pozik gauz eta gogo handiekin biarritxera joateko.